Kaixo artistak, begiratu, 3.518 kilometrotan gaude. Bai, nahiko altu. Orduan, esperimentu bat egingo dugu. Begiratu, botila, itxiko dut, eta gero iaia 0 metrotan egongo garenean, frogatuko dugu. Ze uste duzu gertatuko dela? Pentsatu, tik-tak, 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 eta gutxi barru, ikusiko dugu. Beno, oraintxe bertan 2.410 metrotan gaude. Eta begiratu botila nola dagoen. Zer gertatzen ari da badakizue? Beno, gutxi barru jeitziko garenean ea zelan dagoen. Beno, oraintxe 240 metrotan gaude, begiratu zenbat jeitzi garen, eta botila dago horrela. Baten batek badaki zergatik, itxarongo dut. Beitu, botila airez beteta zegoen, ezta, hor goian. Tarduan hor goian, nahiko goian egonda, bai? Aireak nolabait esateko askoz gehiago okupatzen zuen. Baina ja orain hemen behan, presioa gaitik, bai, aireak gutxiago okupatzen du. Bai? Hau dentsitatea dertzen da, eta da airean eren dentsitatea. A ber, entzungo duzuen nola irekitzean, nola egingo duen, a ber? Entzun duzue? Listo. Beitu, beste bat neukan kotxean, eta beitu, Irekiko dupitka. Epa, ikusten? Ale, beste bat arte.